Pixean murrukatu duzu gaur, saiatu zara mugitzen urrutitikan, ez duzu lortu podiumean sartzea. Hala ere, supongo, sentsazio onak etapa batekin, gaur etapa ere irabazi duzue taldearekin, eta paper nahi duzu Nafarroko itzulian. Bueno, bai, gaur talde osoa, saiatu dugu, iesaldiak sartzea. Niretzat plan ideala zen iesaldi batean sartzea eta generalak hartzea, baina azkenean hori ez dugu lortu, baina Alain eta Ibizarri sartu dira eta bere karta jokatu duro eta azkenean Alain irabazi du, así que oso posik eta niretzat sentsazio onak, eta azkenean laugarren postua ere bai lehenengoko urtekoa eta sentsazio onak eta oso posik. Helburu garrantzitsuak datoz orain eta azken hilabetean erakutsi duzu pedalkada ona duzula. Bai, azkenengo hilabetean lasterketa asko egin dut eta orain momentua da pixka bat deskantatzea eta gero bai, lasterketa politak eta hori preparazio polita egingo dugu hor ondo egiteko. Zorionak. Eskerrik asko.